Kaixo, gaur hitz egingo dizuet pixka bat, adibidez geranioak eta aurreko urtekoak baldin baditugu, nola eraberrituko dugun lur hori, landare hori hobekiago hazteko eta indarrarekin hazteko. Lehenengo eta behin, geranio honi egingo dioguna da, bertan dituen soberako hostoak eta kendu. Ez da komeni lehengo urteko hosto guztiak ustea, moztuta indar gehiago eta hobeto haziko delako. Urte osoan landarea sustratu horretan egon denez, sustratu horrek elikagaia galduko ditu, horregatik eta baita ere egitura galtzen joaten delako, eguzkiaren eraginez edo behar bada ez dugulako nahiko ureztatu, lur hori eraberritu egingo dugu. Egingo duguna da lur zarra eta lur berria nahaztu. Lan guzti hau egin ondoren, noski, ongarria botako diogu. Mota ezberdinetakoa daude, bakoitza bere gustoko aukera dezala, baina pausu garrantzitsua da landaria indarrez hasteko. Sustrato normal bat erabili dugu, baina lur azidoa gustoko duten kasuan, sustrato berezia erabiliko dugula landare horientzat. Aipatu dugun lan hau, normalean kanpoko loreekin eta urtean behin edo egingo dugu. Barruko loreen kasuan ez da hain beharrezkoa izaten, hazkuntza motelagoa daukatelako, baina egin behar degunean antzeko moduan egingo dugu. Eta espero dut guzti honekin aurten landareak oso indartsu eta kolore bizi izaztea.